Berrogeita sortzigarren Durangoko azokak, 153 nobedade eta 130 ekitaldi baino gehiago izango ditu aurten, naiz eta krisiak gogor jo duen izan ere, gaur egindako aurkezpen ofizialean baiestatu dute, aurrekontua 110 jaitsi dela. Erakunde publikoen aldetik diru laguntzak 105 jaitsi dira, Bizkaiko Foru Aldundiak jarraitzen du izaten babesleen nagusia, naiz eta aurten diru laguntzetan 115 murrizketa egin duen. 60.000 euro gutxiago ditugu. Eta Durangoko azokarentzat 110 hori oso zifra handia da. Alere azokak indarrez irekiko ditu bere ateak. Durangoko azokak 228 estan izango ditu, iaz baino 15 gutxiago, 122 parte hartzaile 5 gutxiago eta 226 liburu eta 78 disko berri aurkeztuko dituzte. Aurkezpenean izan dira Aitziberri Digoras, Durangoko alkatea, Ana de Castro, Bizkaiko Aldundiko Euskara Zuzendaria, Kristina Uriarte, Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburua, Nerea Mujika Agerriaga Elkarteko Zuzendaria eta Itziar Elias Estenatokiko Arduraduna. Durangoko alkateak azoka inoiz baino edatuagoa izateak duen garrantzia azpimarratu du. Azoka landako erakustazokatik Durango osora, eta nik esango neuke mundu osora be, edatu eta zabaltzeko alegina. Krisia tarteko, euskalgintzak gizarte kohesioa bultzatzeko baliabidea dela esan du Ana de Castro Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara Zuzendariak. Euskalgintza pizteko medioak jarri eta baliabideak eman behar dituzte erakundeek, hala esan du Bizkaiko Aldundiko Euskara Zuzendariak. Aurtengo goiburuak argi dio, 4 egunetan zehar Durango Euskal Kulturaren plaza bihurtuko da. Bizkaiko Foru Aldundian uste dugu, kultura ere gizarte kohesioa eraikitzeko eta sendotzeko ezinbestekoa dala. Jaurlaritzatik ere euskalgintzaren aldeko apustua berretsi dute. Gure garaiotan azoka dago plazan, merkatua. Plazara irtetea, merkatura irtetea da baita ere. Horregatik da Durango hain importantea eta hain lorpen handia. Durango da euskal kulturaren plaza nagusia. Gerediagak teia luzatu du azokak babesa izan dezan, gerrikoa estutu behar izan dutela aitortuz. Euskal kulturarentzako ahalik eta azoka profesionalena eta osatuen antolatu behar du Gerediagak, guneekin elkarlanean. Eta urtengo 522.000 euro inguruko aurrekontuarekin negez egin liteke hori. Zailtasunak tarteko ere aurrera atera da eta aurten William Douglas antropologo amerikarrari emango diote argi zaiola saria. Diasporan oso aditua eta Ameriketako Estatu Batuetan euskal kulturaren sustatzaile abenduaren 6an jasoko du Douglasek saria. Bestetik Eskozia izango da 48. edizioko herrialde gonbidatua eta arlo politiko eta kulturala aztertuko da azoka egunetan. Horrela, autodeterminazioari buruzko mahai ingurua eta aktore eskoziar baten presentzia izango dira. Mahai inguru honetan antzerkiaren eta egoera soziopolitikoen elkar eraginaz hausnartu eta eztabaidatuko dugu. Zehazki, gaeliko sortzen duen eskoziar baten ikuspuntua ekarriko du Katrionak. Gogoratu, 7 gune izango direla eta Durangoko azoka Durango osora zabaltzeko apustua berretsi dutela. Nobedaden artean eta idazlei dagokienez, Berrando Atxaga, Jose Anagirre, Leire Bilbao, Koldo Izagirre, Karmele Jaio, Miren Agurmea be, besteak beste izango ditugu, eta musikariei dagokienez Sudagar, Zeamai, Sanari, Audience, Bide Hartzean, Garik, Enzazpi, Fermin Muguruza, edota Ruper Ordorika besteak beste. Azokak, abenduaren 5an, irekiko ditu ateak.